Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Uztailak 17 dugu gaurkoan astelena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzu. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz deskantzatu duzu San Ferminak eta gero? Bai, asteburua hau eskertu da. Bai, zu baita. Bai, lasai ibiltzeko eta indar berritzeko, berriz ere. Bueno, gaurkoan astelena izan da, kirol kontuak izanen ditugu gure elkarrizketan. Aiozeko urtegi aldera joanen gara, izan ere han bertan Nafarroako Bela Eskola daukate eta federazioko kide batekin ere egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, Edurne Fernandinorekin. Egunero bezala guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1512 urtean, Gaztela eta Aragoiko tropek Nafarroako erresumaren inbasioa hasi zuten lurraldea konkistatzeko. 1918an Irlandan alemaniar submarino batek Titaniceko 705 bidaiari erreskatatu zituen itsasontziak RMS Karpatia izenekoa hondoratu zuen. 1926an Melillan eta ondoren Zeutan ejertzitu matxinadak eman ziren Errepublikaren kontra, Espainiako Gerra Zibilari hasiera emanez. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin, lehenik eta behin Diarioen Navarra egunkaria. Lerreburu nagusia kauxe dio gaurkoan, Nafarroako etxeetako kontsumoa igo egin da, hala ere krisiaren aurreko urteetatik urrun dago gaur egun. Janariaren gastua oraindik ez da berreskuratu krisiaren aurreko urteekin konparatuz. Gaurko argazkiko protagonistak Baztandarren biltzarreko kideak ditugu, Baztandarrek dena eman du bere festan, Elizondoko kaleetan desfilea izan zen, Zigako karrozak irabazi zuen aurtengo Baztandarren biltzarreko desfilea. Eta hortxe ikusi ditzakegu desfilearen momentu batean argazki nagusian. Bukatzeko kirol kontua, Kane Petrirena Zunbildarra txapeldun izan da Europako sub-23an. Bestelako kontuak Diarioen Notizias egunkarian, Lerreburu nagusia kauxe dio, Osasun zentimoagatik 12 milioi itzuli die ogasunak garraiolariei. Foru gobernuak Europako Batasunak indargabetutako zergaren itzulera aurten amaitzea aurreikusi du. Lerreburu txikiago batean, Nafarroan bikoiztu egin dira ludopatiagatik hartatutako kasuak eta xehetasun gehiago ageri zaizkigu egunkariaren barrualdean. Eta bukatzeko gaurkoan ere Diarioen Notizias egunkarian, Baztandarren biltzarra dugu argazkiko protagonista nagusia, zinema Baztandarren, jendetza karrozen desfilean izan zen, Maitena zinea 60garren hamarkadakoa izan zen, Zigako karrozako protagonista eta hauek izan ziren desfileko lehiaketako txapeldunak. Eta bukatzeko joan gaitezen gara egunkariko azalarekin. Hauxe dio gaurkoan Lerreburu nagusiak, auzitegiak 6 auziperatu ditu Kabakas kasuan, familiak jarritako helegitea onartu du epaitegiak eta gomazko pilota bota zuten ertzainak auzian sartuko dituzte. Bestalde gaurkoan ere Baztandarren biltzarra dugu protagonista nagusia argazki nagusian, herri giroa eta beroa, nagusi Baztandarren biltzarrean urteko egunik ederrenean eta mutildantza mistoaren argazkia ageri zaigu ikurrinarekin batera Elizondoko plazan. Bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, bata Brexita negoziatzeko saio berri bat izanen da gaur bertan, eta bukatzeko EPPKaren ibilbidea azpimarratu dute sortuk eta foro sozialak. Orain ezagutu dezagun aste honetako agenda. Gaur erakusketa, nire tokian jarri izenburua duena.
Abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, 9 arte bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da. Kondestable jauregian. Abuztuak 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da, Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 8 arte, astelehenetik ostiralera, San Ferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Kondestable jauregian, gaur arratsaldeko 5etan. Abuztuaren 30 arte, Eguiko arma lantegi zaharra ezagutzeko bisitak gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia, asteazken guztiak 11etan eta igande guztietan 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Iruña herriko udaletxetako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Uztailak 17 dugu gaurkoan astelehene ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruña herrian. Iruñarekin eta albiste bakarra 2017ko San Ferminetan 1,45 milioitik gora lagunek parte hartu dute programaturiko 425 ekitaldietan eta salaketek 1,5 egin dute behera. Alkateak egindako balorazioaren arabera sendotu egin dira San Fermin herrikoiak, familiartekoak, partizipatiboak eta aitzindariak. Aurrera egin dezagun Antsoaingo udalerriarekin, deialdi eta kontratazio desberdinak dituzte Antsoaingo udalerrian, 4 lanpostu izanen dira eta hautaketa prozesuak aurrera eramanen dituzte. Bestalde, euskara ikasteko diru laguntza eskatzeko epea irekita egonen da uztailaren 24 arte, eskaera onartzeko Antsoainen erroldatuta egotarekin batera ikasturtean klaseen 185 joan izana egiaztatu behar da. Eta joan gaitezen oraingoan Aranguren bailara aldera, Irulegiko gazteluan indusketa arkeologikoa bisita gidatuak eta auzolana eginen dira, indusketa arkeologikoei dagokionez ekainaren 19tik uztailaren 2 egin dituzte, zaharberritze lanak berriz irailaren 11tik 29ra eta ate ireki jardunaldiak eta ekitaldi kulturala irailaren 30an eginen da goizeko 9etatik aurrera. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainen aldera, udako denboraldia hastera doala eta pentsatzekoa den trafiko jaitsiera dela eta uztailaren 16tik irailaren 3a arte aldi baterako aparkatzen murriztuko eremua aldi batez bertan bera geldituko da. Kontu gehiago Barainen aldean ikastaro eta tailerren udalegitarauari dagokionez 2017-18 ikasturtean kiroletan kulturan IKT telezentroan eta berdintasunean hainbat ikastaro eta tailer egitaraua izanen duzue, izen emateko xehetasunak udal web orrialdean dituzue. Eta bukatzeko euskara ikastaroak egiteko Barainengo herritarrei diru laguntzak emateko deialdia 2017 urteari begira eskaerak OAC bulegoan aurkeztuko dira urriaren 2tik azaroaren 10 arte biak barne. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 17 egun eguzkitsua orokorrean Nafarroa osoan. Dena den arratsalde gau partean bero hodeiak garatuko dira eta baliteke zaparrada trumoitsuren bat lehertzea. Bestalde, hego-haizea ibiliko da bolada gogor batzuekin. Iruñea aldean giro eguzkitsua orokorrean. Egunaren bigarren zatian bero hodeiak garatzen joango dira eta zaparrada trumoitsuren bat eman daiteke ere. 35 eta 19 gradu arteko balioa utziz. Baztanen gaur eguzkia nagusi goiza eta arratsaldearen hasieran hego haizearekin. Ondoren hodeiak ugarituz joango dira eta haizea ahulduko da iparralderantz aldatuz. Temperaturari dagokionez, 32 graduko maximak eta 17 graduko minimak izango dira. Bihar Iruña aldean eguzkia goizean zehar. Arratsaldetik aurrera zerua tarteka hodeitsu egongo da eta hego ekialdeko haizea ibiliko da. Egunaren bukaeran bolada gogor batzuekin.
Temperatura maksimoak asko igoko dira. Baztanen bihar eguzkia nagusi arratsaldera arte, bero hodeiak agertuko baitira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, egunaren bigarren partean eki-ipar ekialdekoa izango dena eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu gaurkoan, astelehenetan batzuetan kirolak izaten ditugu, ez da, Ainhoa? Hori da. Eta gaurkoa, egia esan nahiko kostaldeko kirola dugu, bela kirol mota, baina Nafarroan ere praktikatu egiten da Aiozeko urtegian, hantxe dute Nafarroako bela eskola eta federazioko kide batekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, Edurne Fernandinorekin.